euskarazko esamoldeak gure hizkuntzaren altxor handienetako bat dira. Esanai berezia dute, baina askotan hitzez hitz ulertuta ez dira ulertzen. Esaterako adarra jotzeak ez du esanai adarrarekin soinua egitea. Bai ordea norbaiti txantxa bat egitea edo zirikatzea. Gaurkoan hitz eta hitz arituko gara esamoldeen inguruan. Kaixo Aner, kaixo Araia, zer mozatete? Ongi. Gogotsu gaurko? Bai. Ea ba, ongi etorri hitz eta hitz lehiaketara. Gaurkoan esamoldeekin arituko gara, ea ez duzuen hanka sartzen. Hortxe gaurko lehenengo esamoldea. Beraz, lehenengo bi galdera egingo dizkizuet, puntu bana balio dituztenak, eta ondoren urrezko galdera etorriko da. Horrek 2 puntu balioko ditu, bai? Beraz, erantzuna dakizuela uste baduzue, putxagaioa sakatu azkar. Ba, prest baldin bazadete, adi etxean ere eta jolastu gurekin, hementxe doa lehenengo galdera. Zer esan nahi du aho bete hortz esamoldeak? Harrituta gelditu naizela? Urduri gelditu naizela edo triste gelditu naizela? Aner? Harrituta? Zuzena! Oso ondo, Aner, ni bai geratu naizela. Aho bete hortz, zurekin orantxe. Ba begira, gure bi lagun hauetako bat ere harrituta gelditu data. Biko bihotza alda zure karta. Bai? Nola jakin duzu aho bete hortz geratu da? Magia? Mago hon batik ez du inoiz bere trikin maioa kontatzen? Zugarria. Ea ba, Anerrek puntu bat eta Araiak utz, baina lasai orantxe datorreta bigarren galdera. Ze esamolde erabiliko dut haserre nagoela esateko. Bero nago, sutan nago edo hotzak nago. Aner? Sutan nago. Zuzena! Metafora antzerako bada, sua eta haserrea alderatzen dituena. Begira nola erabiltzen duten gure bikiek. Ze amorrua. Zer duzu eskola jasarpen kasu baten berri eman dute gaurko egunkarian. Zutan jartzen nago gaiona. Egia esan, azken aldean albizita malgarria baina ez daude. Bai. Ikus ditzagun nola dauden gure markagailuak, Anerrek 2 puntu eta Araiak huts. Baina, Araia urrezko galdera dator. Gogoratu honek 2 puntu balio dituela. Hementxe doa 3. galdera. Zer esan nahi du begietan hartu esamoldeak? Norbaitek gustuko zaituela, norbait zurekin obsesionatu dela, edo norbaitek amorrua ditula. Ea, Aner? Norbait obsesionatu dela. Ez da zuzena, beraz errebotea, Araia. Norbaitek amorra izuna. Zuzena! 2 puntu Araiarentzat. Bai, norbaitek amorrua dizunean edo ikusi ezin zaituenean erabiltzen da hau. Gure bikietako batik gertatu zaio antzerako zerbait. Begira. Aizu, ez datu sokasaltoan egitera, jolas ordua da. Andereñoak zigortu egin nau, begietan hartuta nauka. Seguru ez duzula ezer egin? Zine egiten dizut, oraingoan Mikele aritu dela izketan, ni txintxo nengoen? Agian andereñoarekin hitz egin beharko duzu, Alferrik izango. Adibide bikaina, Xabi, nahiz eta nik ez dakit asko sinisten dudan Xabi horietako bat. Tira, beraz gaurko irabazlea da... Biak! Zorionak oso ondo ditu zarete, zer moduz? Ongi. Orain, azkenengo gauza bat eskatuko dizuet, bai? Zuen euskarazko hitz kutxunena hemen sartzea nahi dut, beraz, idatziko didazu zein den. Hortxe paper horietan. Araia lehenengo zurekin noa. Zein da idatzi duzun hitza? Erran. Erran. Eta horrek zer esan nahi du? Esan. Begira. Hementxe sartu, eskerrik asko. Eta Aner? Nik solastu. Solastu. Eta horrek zer esan nahi du? Hitz egitea. Hitz egitea, ez da jolastea da, hitz egitea. Sartu hementxe. Eskerrik asko. Eta nik hementxe utziko dut ondo gordeta. Eta izue, eskerrik asko. Esan, agur etxekoei. Agur!